segurtasun kopiak egiteko, modu masiboan egin nahi baldin baditugu, administratzaile gisa badago aukera interesgarri bat, eta hori da ikusiko duguna bideo honetan. Gunearen kudeaketan sakatu, ikastaroak, eta zuzenean hona etorriko da, berreskuratu ikastaroak. Esate baterako, nik berreskuratu nahi ditut R600 ikastaroan, edo kasu honetan R600 kategorian, horren barruan dauden ikastaro guztiak. Hau da, arlo, R600en ematen diren arlo guztien ikastaroak. Vale? Horretarako, segurtasun kopia automatizatuak izeneko hontara etorriko naiz, eta kudeatu segurtasun kopiaren fitxategiak sakatuko dut. Bai? Vale, hemen zerbait daukat, vale, ez dago arazorik, markatu eta ezabatu ingo dut. Bai? Ados. Vale, eta R600 eko ikastaroak deskargatu ingo ditut. Horretarako, egitun sakatu, eta R600 ikastaroan sartuko naiz, eta hemen dauzkat R600en ematen diran arloen ikastaroak, bai? Orduan, haien segurtasun kopia deskargatuko ditut. Esate baterako. R600 egitasmoa. Segurtasun kopia, aukeratu, onartu, vale, bat hemen dut. Jungo naiz gainerakoak gehitzen. R600, historia. Segurtasun kopiak, vale, aukeratu. Gehiago. 600, artea, segurtasun kopiak, hartu, aukeratu. 600, literatura klasikoa, segurtasun kopiak, hartu, vale. 600, garren mendeko euskal literatura, segurtasun kopiak, aukeratu, listo. Beste bat. 600, Euskal Herriko iruditeria, segurtasun kopiak, aukeratu. Vale. Eta seigarren, markatuz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, zazpigarren arloa, musika kultura. Segurtasun kopia, aukeratu, beraz, zazpi arloak, zazpi arloen segurtasun kopiak hemen dauzkat, bai? Deskargatzeari emango diot, horretarako hemen sakatu behar dut. Eta 6, markatu, zazpi ikastaroen segurtasun kopiak artxibo konprimatu batera jatxiko dizkit. Artxibo konprimatu hori, irakasleak, informatika, lanak, Moodle, segurtasun kopietan gordeko dut, bai? Hemen 900 egin dut, bai? 900 ere bai, eta orain 600 egiten ari naiz.